Miriam Otxotorena naiz, Iturgoienen bizi naiz, eta artzaina naiz, eta hartalde txiki bat daukagu. Eta esnea, ematen diguten esneakin, gazta egiten dugu. Egiten dugun manejoa ekologikoan da, eta hola da egiten dugun produktua, gazta bakarra. Gaur udaletxeak, Iruñako udaletxea egin duena da Iruñan antolatu Nafarroko produktu lokalaren feri bat. Eta orduan talde desberdinak parte hartzen dugu feri hontan. Alde betetik gaude ekologikoan aritzen garena, gero Artesanos de Navarra, eta gero Reino Gourmet barruan daudenak, ez? Eta, etorri gara pixkat gure produktuak erakustera eta saltzera. Hirugarren feria da eta hirugarren aldia etortzen garela. Saltzen da eta ezagutzen ematen duzu zure produktua ezagutzera Iruñan. Bestela ere ez daukagu aukera asko gure herritik hona etortzea gure produktuak erakustera. Gaur osteguna arratsaldean hasita eta igande goiza eguerdi arte izanen da feria. Goiz arratsaldez, hemen egongo gera. Ezagutzen duzun jendea errepikatzea, jende berria ezagutzea, eta aukera edukitzea gure produktuak eta nola lantzen dugun eta nola ekoizten ditugun gure produktuak jendea erakustea. Patxi Amiano naiz, Altsasun daukagu hartaldea eta egiten dugu gure gazta ekologikoa, Idiazabal jatorrin babestuta, eta Iruñara etorri gara, ostegunetik igande arte, animatzen da jendea eta oso produktu honak eta prezio honean erosten duten. Ekologikoak, guk hemen gaudenok ekologikoak, bai, ekologikoak. Ekologikoen berezitasuna mundu guztiakin bezala direa osasungarriak, ez bakarrik guretzat, baizik eta baita dira oso jasangarriak eta azkenean hori da bilatu behar duguna, ez bakarrik jateko, baizik eta baita gure ingurunea zaindu eta babestu. Eta ekologiko hori garantia da, ez? Darmagu 3 urte ustu gala, bai. Hau da 3. edizioa, 3 urte. Iruñako jendea oso ondo hartzen du eta gustora eta nik uste dutela dela beraientzat baita aukera bat erosteko zuzenean gugandik produktu konkretuki gazta onak, ez? Gaur izango da arratsalde polita eta bihar egun osoa, larunbata baita eta igandea seguraski Euskal Herrian igandea beti da feria eguna, espero ditugu egun onak. Katzarrosagara naiz, Patxi Xabieren semea eta lan egiten dugu Usoa Bagordiren ardo enpresan eta gara Andosiako enpresa bat egiten dugula askotan ardoa ekologikokin.
etorri gara saltzera ardo ekologikoa eta erakustera pixka bat jendeari plan galdetzen nola egiten den edo nolakoa den eta zaporea eta hori. De chaque passant sur son chemin, randonneuse de boulevard, progresse à petits pas. Joaten gara herriko feriatara, Burdeosen eta horrela, baina normalean igual hemen geratzen gara gehiago, zati dago jende gehiago eta horrela. Tratatzen dela uba pestizidari gabe eta hori ekologikoki ez dira erabiltzen makinak ez da zer, garbia dela. Hemen, jendearekin hitz egiten eta horrela, dago ambiente oso ona. Hitz egiten duzu ondokarekin, pertson berriak ezagutu. Oso ongi, zerbait gehitu nahi duzu? Ez, horrela ongi. Ils passent un bon moment, tous les deux mine de rien, entre deux compliments, caresses, contraints, léchage de main. Lorsque de temps en temps, je la rencontre sans mon chien, je constate simplement qu'elle ne reconnaît pas son voisin. À chaque fois. Atxaldeon, Gotzone naiz, Leitzakoa, Gorritz baserrikoa. Elle me dit tout bas. Ni gazta, ardi gazta. Etxen indako gazta. Idiazabal sormarkan sartuta gaude. Eta, hartalde txiki bat dauku. 300 ardi ingurukoa edo horrela. Eta nahi eta bion artean eramaten dugu etxaldea eta gaur etorri honea gazta saltzea. Oraindik ez dezaket deus ere esan, hasi berrikalako, momentuz jende gutxi samar dabil, baina espero dut bihartik aurrea gauze animatzen joatea gaina, uste biharko egueldi ona mana dauela eta ia dena ongi ateatzen den. Produktua ezagutzera emateko, jendekin eoteko, beti interesgarria izaten da. Eta gero guri gertatzen zaigu, gu gehien pasaltzen dugu Leitze ingurun edo Gipuzkoa aldera, baina hemen Iruinen ez dugu apena saltzen. Orduan interesatzen zitzaigun hemen ere gure burue pixko bat ezautzea ematea.